Gaur manifa dago, joango gara? Home, bai ez, nork ditzen du? Putari erik ez, personaldeko ez dakit zer. Seguru jende asko joango dela. Xabi eta Pituri esan diazu? Ez, dituko dit. Ez, utzi niri. Pitu mobilistarrikoa da, oso merkenteatzen zaitu. Hostia, tu, haze mobila. Que guapo, tío. Mola, Programa de puntos horrekin lortu nuen. De puta madre, kamerari baldu. Bai, eta MP3, eta Bluetooth... Eta jokoak? Bai, pixka bat putrea. Pitu, ¿qué pasa, chaval? ¿Qué te cuentas? Bai, hementxe, Mikelekin parkean. Living la vida loca. Oye, ¿qué te iba a decir? Gaur arratsaldean manifa dago. Etorriko? Bai, jo, que chungo, ¿ves? Eta Arturo arte te tiene tu viejo encerrado? Ya, ze marroia. Aizu, goizik bratzen bazara eman toke bat, okei? Venga. Eta beste kontu bat, Xabi zertan dabil? Bai! Hostia, no me jodas, que guapo! Agian dituko diot, zuk ez dakizu mobilistarriko bat denez? Vodafone, paso, que me cuesta un pico. Deituko diozuzuk manifaren esateko, venga, mi esker campeón, ala budari, ondo segi, venga, yo, agur. Ta, zer diotitu? Ezin duela, que su viejo lo tiene trabajando en la ferretería. Buah, que cabrón. Eta ez zetza asmatu non hasi den Xabi lanean. Ez. Tío, Mikel, esfuérzate un poco, la hostia. Jodeta, nitzerrakik, korte inglesen? Que va, asko zobe, reverendo zen. No jodas. Bai, horixe esan dionik acojonante. Baina barran egia, zer? Zetz, hostia, DJ residente moduan. Xabi pintxa diskoz? Gure Xabi? Orain DJ jakun da. Oso nasketa guapoak egiten omen ditu ertzainak eta zutarren samplerak tekno eta progresif basen gainean. La hostia dela esan dit Pitu. Te cagas. Bai. Aizu zordan da manifa? 8:00 autobus geltokitik aterako da. Eta zaku da orain? 6 gutxi. Joder, ni aspertuta nago jada. Eta zeta baldiatuko aldu? Mas quisiera, tío. Ez dut txinarik ez da dirurik ere, nago mas tieso que la pata de Cristo. Ja, nire bai. Eta nintzen baterara joaten bagara, PlayStation 2 badaukate. PS3-a? Baina nola. Pero si konsola horrek 500 euro balio du, y el Aritz y eso son unos muertos de hambre. Ja, bueno, egia esan PSA pino zena da. Bera emak erosizion euskera azterketa igaian gainitu zuelako. Ese con tal de viciarse a la PlayStation es capaz de aprender chino mandarín. Ja te digo. Eta iroko asko ditu? Bai, eta oso guapoak. Gears of War, Pro Evolution Soccer, GTA Lau... Horiek ere pinozen amak erosita? Ez horiek bajerakoen artean botea jarretzuten. Jo paso dirai. Zeba? Aritzen eta pinozen bajerakoak flipa gutxak direlako, pero txarri izanen dugu, eta ez digute jokatzen utziko. Eta usten badigute areokerrago, que luego les deberemos un favor, ez tío, que paso. Vale, eta orduan zer? Nire etxera joan gaitezke, emulerekin pelikula pilo bat jaitxe ditut ordenagailura. Bai, zintzu? La Jungla 4, Transformers, Resident Evil 3... eta kutsiaztu bidea Isabel. Zer? Kutsiaztu bidea Isabel. Eta ze hostia da hori? Alkaina eta telebizako txistosoien txorradaren bat, seguro. Bueno, beraz hartzen da, baina... Paso, si quisiera escuchar chistes de baserritarras me pondría la ETV. Gainera, en Gipuzkera cerrado, que pereza, Dios. Bueno, duela pare bat urte liburu hori irakurri bai izan genuen institutuan. Eta zuk irakurri zenuen? Bueno, el intelectual. Bai, bueno, ez. Lehenbiziko 10 orrialdeak. Eta nahiko ondo zegoen, te partías la caja. Ba, que no, que paso. Eta herrikora bagoaz, manifasi bitartean? Vale, gutxinez horrengo da mientillo euskaldun. Ya te digo.